Bale, beraz, gaur ikusiko dugu, gai zerrenda osotik zer dan landuko duguna gaur, gai zerrenda multzokatua beti izango duzue, jakiteko non kokatuko dugun, ze multzotan kokatuko dugun gaur landuko ditugun gaiak, ikastekniken berrikusketa da oso gainetik ikusi zer dan kontutan hartu behar duzuenak gaiak lantzen hasi aurretik, eta ja gero izango da lehenengo eta bigarren gaia landuko ditugu. Ja datorren saiotik aurrera 3 gai ahaleginduko gara lantzen. Eta bukaeran izango duzuen lana. Lana kasu guztietan lehenengo moduluan izango da berdina. Osatzea guk bidalitako apunteak zuen aurre ezagutzekin eta zuen ezagutzekin. Eta horrela asko errazago egingo zaizue ikastean. Beraz, lehenengo biak izango dira. 6 urtera arteko haurren ezaugarri orokorrak eta psikomotrizitate garapena. Beraz, hor ikusten duzuen, badago, lehenengo gaia adibidez. 6 urtera arteko haurren ezaugarri orokorrak. Haren garapenean sartzen diren faktore nagusiak. Etapa eta unerik esanguratzuenak. Haurraren garapena bizitzaren lehen urtean. Helduen funtzioa. Beraz, 1, 2, 3, 4, 5 gai nagusi agertzen dira. 5 gai nagusi horiek garatu beharko dituzuen. Gero, bakoitzak izan ditzake azpiatalak. Edo, lotu aldituzue, erlazionatzen dituzuelako. Baina, hor agertzen den, izenburuan agertzen diren guztiak garatu behar dira. Gai desberdinetan edo berdinean. Hau da, atal desberdinetan edo berdinean, baina garatu behar dira. Gauza bera adibidez bigarrenean. 6 urtera arteko haurren psikomotrizitate garapena. Psikomotrizitatea haur hezkuntzaren kurrikulumean, jazta hartzen gara kurrikulumarekin. Sentsazio eta pertzepzioa ezagutzen iturri diren aldetik. Sentzumenen eta pertzepzioen antolaketa adibidez bi hauek posible da atal berdinen egitea. Sentsazio eta pertzepzioak ezagutzen iturri diren alde batetik eta zelan antolatzen diren. Hori jasuek ikusiko duzu zuentzako errazen nola dan antolakuntza hori. Eta gero hezkuntzaren esku hartzea. Psikomotrizitatean. Gaurkoz, 2 gai horiek. Badakigu beste zeintzuk agertzen zaizkigun gaitegian. Nola da multzokatu ditugu gai guzti hauek? Lehenengo biak sartzen dira haurraren garapenaren inguruan. Beraz, hemen landuko ditugun, bai sarrera, justifikazio, bai bibliografia eta bai pedagogia metodologia nola aplikatuko dugun edo nola kontutan hartuko dugun edo zertarako behar dugun aplikatzea. Hau, berdina izan daiteke 5 gai hauetan. Edo ez, hori jasuek erabaki behar duzue. Baina izan daiteke, gai oso antzekoa dela. Ikastekniken berrikusketa, bakarrik gogoratzeko. Motivazioa. Sariak proposatu aldi dizkio zuen lana aurrera botatzeko. Plangintza, erreala, eta zer da erreala? Moldagarria, pertsonalizatua, orekatua, lehentasuna kontuan hartzen dituena, eta lehentasun hauen artean, egon behar da, zenbat denbora daukazuen honi eskaintzeko kontutan edukita, kanpotik daukazuen lana, familia, lagunak, beste behar izan batzuk. Beraz, erreala, elikadura, ariketa fizikoa, kontutan edukitzekoak. Hauek agian, ez dira hain errazak, ja ariketa fizikoa eta elikadura ja ohitura batzuk baditugulako eta ohitura horiek aldatzea ez gara gain hasiko aldatzen, baina kontutan eduki. Beraz, gogoratu, ez dela ikasten dugun denbora, ez da kantitatea, da kalitatea, baizik eta nola ikasten dugun, egoki ikastea. 4 ordu aurrera holan pantailari begira edo 2 ordu laburpenak egiten, eskemak egiten eta gehiago geratuko zaizuen. Gaiak lantzerako orduan, gaianen izenburua irakurri eta horrezagutzak aktibatu. Idatziz gogoratzen duguna. Irakurri gaia bere osotasunean. Bigarren irakurketan azpimarratzen hasten gara. Eskema bat egin dezakegu, azpimarratu duguna kontutan edukita, eta ideia nagusiak eta bigarren mailako ideiak bereiz ditzakegu. Laburpena osatu, gai bakoitzerako atal guztiak osatu, gogoratu 5 atal zirela, sarrera edo justifikazioa, aurkibidea, gaiaren garapena, gaiaren aplikazio metodologikoa eta bibliografia. Gai bakoitza ikasten dugunean, astean behin, 2 asterik behin, 3 asterik behin, gai bat errepasatzea harin egingo dugu, baina ja 5 gai ditugunean ikasita eta errepasatu nahi ditugunean 5,
agian 2 asterik behin jarri dezakegu. Hori daukazuen denboraren arabera, baina joan errepasatzen. Ez utzi izkina batera, gero azkenean astu egingo zaizue. Eta gero proba teorikoko simulazioa. Hemen burutuko dugu bat, baina zuok, etzean, jartzen bazarete, gaur, erabiliko dut, 2 ordu hauek erabiliko ditut, gai hau garatzeko, 5 atalekin. Ea nola ateratzen zaidan eta ea zenbat idaz dezakedan. Unitatea lantzen dugunean, gai aukeratuko dugu, programazioko atal nagusiez osatuko dugu gaia, atal desberdinak osatuko ditugu, unitatekoak, baina hau, unitatera heltzen garenean, ikusiko dugu plangintzan, berriro agian aldaketak egin behar dituzuelako. Oaga. Kontutan eduki behar dugu, lege berriarekin gai zerrenda berdina dela, baina indarrean dagoen legean, oinarrituta egon behar direla gai guztien mamia. Beraz, mamia, curriculumetik aparte, berdina izan arren, deialdiak dioenaren arabera, hau da, 227/2015 dekretua edo orain dekretu berria erabili behar dugunaren arabera, curriculumerik daudenak lotuta aldatu beharko ditugu. Beraz, hau dela eta curriculumaren osagaiekin erlazionatuta dauden gaiak lege berria argitaratzen denan berriro berrikusiko ditugu. Orain zirriborroa daukagu. Zuen zirriborroa da sinpleena, beste etapekin konparatuz. Agian legea ere horrela geratzen da, baina badazpada begiratuko dugu. Eta gero, gai desberdinetan legea aipatzen denean, kontutan eduki lege horren kontzeptuak hartu behar ditugula. Aurten, burutuko den ikastaro honetan, gaitegia landuko dugunez, orain arte ez da gaitegia landu, aldaketak klasean komentatuko dira. Beraz, zuek paperean daukazuen horretan, letra desberdinez izango duzue, eta hemen ere. Orduan, baina aldaketa horiek gero berrikusi beharko ditugu legea argitaratzen denean. Ze oraingoz gaude, zirriborroetan oinarrituta. Gomendioa, azpimarratu, edo ipinio goak bat izkinan, legea aipatzen denean, lege berria edo berdina txertatu behar dugula. Zuek ikusi nola egiten duzuen gero apunteak osatzerako orduan, eta legea argitaratzen denean, eta deialdia argitaratzen denean ere, ikusten dugun ze legetan oinarrituta egin behar dugun, jakiteko, zeka orain joango gara, gaia goitik eta bera aztertzen. Beraz, azpimarratuko edo oak bat, edo kolore desberdin baten, edo izartxo bat. Zuek ikusi nola gero gogoratzeko, ikusita izartxo guztiak, badakit hauek, curriculumak ze ekartzen du, ze esaten du honen inguruan, egingo dugu. Nik alanda guztiz egingo du berrikusketa bat ere. Baina, horrela, guztion artean, fijo, askoz hobeto osatzen dugula. Gaitegia, zuek jasoko duzuen edo jaso duzuen gaitegia, lehen azkenengo berrikusketa dago eginda uztailaren 20an. Ordurako, zirriborro batzuk zeuden, hemendik aurrera zirriborro berriak atera daitezke, eta ikusiko duzue zuen paperezko bertzio horretan, 227/2015 dekretua, holako impritemezado letra horrekin agertuko dela, eta gorriz. Eta lege berrikoa, Uriarniu letrarekin, eta berdez. Morez agertzen diren zatiak dira, kasu honetan, bakatu, ez dut ondo esan, aurkezpenean. Zuok kolorez ez daukazue, baina horregatik ipini gendun letra desberdina. Beraz, zuek letra desberdinarekin daukasuena, imprit, hemen ikusiko duzue ze koloretakoa den, eta azpimarratu dezakezu, edo alban ipini, alanda guztiz letra desberdina dauka. Orduan naiz eta hemen ez agertu kolore desberdinez jakingo duzue. Eta gero, aurkezpenetan morez agertuko dena izango da, eta Comic Sans letrarekin, hau da beste letra mota batekin, lagungarri izan dakizuekeena, edo gaietan errepikatzen dalako, edo kontutan hartu behar duzuelako, kasu bakotzean, baina dira oharrak. Ez gaitegian sartu behar duzuen materiala, edo edukia. Beraz, lehenengo gaia. Lehenengo gaia esan dugu, 6 urtera arteko haurren ezaugarri orokorrak. Haren garapenean sartzen diren faktore nagusiak. Etapa eta unerik esanguratsuenak. Haurraren garapena bizitzaren lehen urteetan. Eta
helduen funtzioa. Aurkibidea, hemen agertzen dira, guk pentsatu ditugun atalak, ikusten duzuen moduan, 6 urtera arteko ezaugarri orokorrak, eta gero azpiatal batzuk ditu. Haurraren garapenean eragiten duten faktore nagusiak. Garapeneko etapa eta unerik esanguratsuenak. Haurraren garapenea bizitzaren lehen urteetan, helduen funtzioa. Eta gero beti agertuko da ondorioa eta bibliografia. Ondorioa normalean izaten da laburpentxo bat ideia nagusiekin. Eta bibliografia, gai honetako bibliografia. Gero, gai bakoitzetik, adibidez multzokatze hori erabilita, aukeratu ditzakezue 4 edo, eta horiek ipini, 5 edo 6 multzo berdineko gai guztietan berdina. Horrela ez ditugu ikasi behar 25 gairako 4-5 liburu. Liburu, artikulo edo danadalakoa. Zagera bat egiten da. Zergatik da beharrezkoa hezkuntza garapeneko etapak ezagutzea. Hau justifikazioa izango da ere. Beraz, zagera honetan, batzuetan agertuko zaizu olako zagera bat gaia nondi datorren edo, baina hemen justifikazioa aurkituko duzue. Beraz, aprobetxatu. Zagera guztiak justifikazio bezala erabiltzeko. Zergatik da garrantzitsua? Ebaluazio psikologikoaren oinarrizko ezagutzak izatea, lan egiteko erabiliko ditugun ikasleen ezaugarriak eta beharrak argi edukitzeko. Guk gauza bat planteatu edo beste bat planteatu, jakinda hezkuntza garapeneko etapa, ze etapatan aplikatu nahi dugun eta etapa horretako ezaugarriak, ikaslearen ezaugarriak garapenari dagokionez zeintzuk diren, askoz egokiago aplikatuko ditugu. Beraz, horregatik da garrantzitsua. 237/2015 dekretuak ere, kurrikulumeak jartzen du zein dan arrazoia. Ikusi beharko genuke, eta hemen agertzen da, hor daukazue idatzita. Eta zuek ere izango dituzu, eskuz daukazuena. Hau dago kopiatuta, hau da, hemen ikusiko duzuena, oharrak izan ezik, beste guztia da zuek eskuz jasoko duzuena. Ez dut ezer berririk sartu, baina ondo dago, goitik eta bere ikustea zer agertzen den, eta zerbait argi ez bada geratzen, azaltzeko. Beraz, dekretuak, orain arteko dekretuak, hau esan dut. Oraindik aurrerakoak, berriak ez dakigu zer esango duen. Ikusi beharko genuke. Hezkuntza pertsonalizatu izatea, da, hori aurraren ezaugarri orokorrak jakiteaz gain, portaeran ze aldaketak izango dituen, bakoitzaren izaerara eta bakoitzaren ezaugarrietara egokitzeko. Hezkuntza pertsonalizatua deitzen dugun hori. Eta gainera lege berriak, asko azpimarratzen du aniztasuna eta aniztasuna zentzu horretan. Hau da, ikasle bakoitzaren ezaugarriak oso desberdinak izan daitezkeela. Batzuetan, ez gaitasun bategatik. Beste batzuetan, garapenaren atzerapenagatik. Zuen kasuan atzeatzen, bai lehenengo zikloan, bai bigarren zikloan, zuek uste dut guztiok bigarren zikloan kokatuko zaretela, edo gehienok behintzat, orduan, dira urte berdinean, urtarriekoak eta abendukoak. Egoten da hor kriston aldea, batatik eta bestera. Agian, garapen normala edo naturaltasunean sartzen dana izan dezakete, baina alde handia da, eta asko jartzen da. Beraz, proposatu beharko dituzue, jarduera batzuk guztiak egiteko moduan, baina inor ez aspertzeko moduan. Horregatik oso garrantzitsua jakitea garapena, ikasleen garapena nolako izan behar den, gero gauzak aplikatzerako orduan edo proposatzerako orduan. Oharra, hau da, agian ez aizuen agertzen. Askotan, agertuko zaizue aurren adinak sentiberak direla aldaketa individual eta kulturalei dagokionez. Beraz, hau batetik eta bestera aldatu daiteke. Garapena bezala. Garapena, azken batean, ikasle bakoitzean edo hor bakoitzean ematen da tarte desberdin batean, denbora desberdin batean, eta batak 6 hilabetetan aurreratu duena, agian beste batek 3 hilabetetan aurreratu du, eta beste batek urte oso batean. Hemen jartzen duena, hainbat gaiko sarrera bezala irabili alda. Hau da, kontutan hartu behar ditugula aurraren garapena, baina kontutan izanik ere, bakoitzaren oso desberdina izan da ere, naturaltasun eta garatze prozesu horren normalizazioan kontutan hartuko dugula. 6 urterarteko aurren ezaugarri orokorretan, hau da, lehenengoko gai horretan,
kontutan eduki behar dugu hau bakotza bakarra dela. Errepikazina. Beraz, desberdina besteengandik. Garapen biologikoan ematen diren aldaketak garapentzat hartuko dira. Eta batzuk askoz azkarragoak izango dira. 3 elementu aipatu daitezke garapen biologiko horretan. Bata izango da herentzia, hau da, kode genetikoa, horren arabera azkarrago edo astiroago garatuko da, elikadura eta harrera sentsoriala, elikadura eta harrera sentsorialak. Hau da, nerviosistemako garapenak. Edo estimuluak, jasotzen dituen estimuluak. Ezaugarri orokorretan badaude ere bilakaera fisikoak, hau da, pisua, ze pisu daukaten. Gutxi gora bera 5 urtegaz 17 kilo inguru. Hor badago pertzentil bat, eta baina batzuk egoten dira pertzentiletik gora, eta beste batzuk pertzentiletik bera, eta hori normaltzat jotzen dara. Neurria edo altuera. Burua. Oso denbora gitzian, hasieran oso burua handiarekin. Proportzioa eta gaude hitz egiten. Orduan burua oso azkar aldatzen da, eta garatu ere, bai tamainaz eta bai barrukoaz. Sabelaldia. Jaiotzen direnean, sabela nahiko puztuta izaten dute, eta pizkanaka badoaz, gioarrak eta sendotzen eta indartzen dut, volumena jaitsi egiten da. Hortzapena, noiz hasten diren hortzekin. Eta giar sistema. Hor hautzaroan borondatezko funtzioak, mugimendu voluntarioak egongo dira, funtzionalak eta gorputz oreka edo zera mantentzeko. Beraz, hor prozesu bat egongo da, hasieran ez dira voluntarioak. Beraz, mugimendu voluntarioetara arte, heldu arte, gorputzaren oreka lortu arte, eta funtzionalak izatea beraien mugimenduak. Beraz, giar sistemaren garapena ere, kontutan hartu behar du ezaugarrietariko bada. Garapen, kontutan eduki behar dugu, garapen motorea goitik eta bera dela, hau da, burutik eta bera, eta oinetara. Eta prosimo distantziala izango dela, prosimo distalaren arabera ematen dela, eta prosimo distala izango da erdigunetik eta alboetara. Beraz, goitik eta bera, eta erdigunetik eta eskinetara. Beraz, lehendabizi buruko eta lepoko giarrak kontrolatuz joango dira, eta holan berantza. Eta bestea, hori, erditik, gorputzeko enborra, eta gero besoak, gero hankak, eta atzamarrak edo oinak, edo behatzak. Garapen sentsorialean ikusmena, entzumena, usaimena eta dastamena. Garapen afektibo-sozialean, emozioak eta sentipenak dira nagusi. Eta ez arrazoia. Gero, arrazonamendua etorriko da. Eta interakzio multzo bat da. Aurra da bere aurra bera eta bere ingurunearen arteko interakzio bat. Horregatik kontutan hartu behar dugu guk proposatzen duguna eta inguruan gertatzen zaiona. Eta ez bakarrik eskola, baizik eta eskolatik kanpo dagoenean. Eta hori izango da jokabideetan eragina izango duena. Beraz, kontutan eduki behar dugu familia, eskola eta berdinen taldeak izango direla bereziki eragingo dutenak. Elkar eragin horretan eragina edukiko dutenak. Garapen sozialaren ezaugarriak desberdinak 3 hilabetetik eta 4 urtera eta 3 lau urtera eta 3 urtetik eta 6 urtera arte. 3 hilabetetik eta 3 lau urtera arte imitatu egiten dute, batez ere beraien referentea dana, eta ukazioaren bidez sendotzen dute beren nortasuna. Ja, 3 lau urtetik eta 6 urtera, ukazioaren garaia gainditu egiten da, eta maitasunaren eta gorrotoaren garaia da. Garapen kognitiboan kontutan eduki behar dugu etapa sensomotorea eta eragiketa aurreko etapa. Etapa sensomotorean, ekintza eta zentzumenen bidez erlazionatzen da. Eta eragiketa aurreko etapa, beste esan 0-2 urtekoa, eta 7 urtera simbolikora pasatuko gara. Eta hemen adibideak jartzea ondo dago. Adibideak jarri alditu zuen
guztietan. Kasu honetan, nola landuko gendu? Jonda simbolikoaren bidez, lengoaiaren bidez, marrazkietan, hor ikusiko dugu ze aurrerapen dagoen. Fase honetan aurkituko ditugun ezaugarriak, irrebertsibilitatea, zentrazioa, egozentrismoa, animismoa, artifizialismoa eta sinkretismoa. Lengoaiaren garapena. Inkomunikazio egoeratik, inkomunikazio ez du esan nahi, umeak jaiotzen direnetik lortzen dute eta komunikatzen dira. Guk beraien nahi dutena lortzeko bide desberdinak erabiliko dute. Inkomunikazioa horregatik dago kakotxartean jarrita. Inkomunikazio egoeratik hainbat komunikazio modutara pasatzen dira. Zergatik, erabiltzen dituztelako hainbat bide desberdin. Eta hor bi etapa ditugu. Aurre linguistikoa eta ja hasten direnien lehen hitzekin. Bigarren atalean haurraren garapenean eragiten duten faktore nagusiak landuko ditugu. Hemen, garapenean munduarekiko ezagutza, bere nortasunaren eraikuntza eta bestekiko dituen harremanak baldintzatuko du garapen hau. Eta hor badaude lau ikuspuntu desberdin, alde batetik Piaget eta Vygotskyrenak, eta horiek gaitasun intelektualean aldaketak ematen direlako, garapena ematen da aurren ezagutzan, hori da beraien teoriaren oinarria, eta gero badaude Skinner eta Pavlovena inguruneak ikaskuntzan duen eraginean oinarritzen dela. Gero badaude beste hainbat, ikuspuntu etologikoa, ikuspuntu ekologikoa, garapena baldintzatzen duten beste bi faktore izango dira, faktore biologikoa eta inguruneko faktorea. Eta haurraren garapeneko etapatan unerik eta esanguratsuenak zeintzuk izango dira. Hor badaude aditu desberdinen teoriak edo pentsaerak. Arnold Geselek esaten du bere ustez garapena jarraia dela. Eta nerviosistemaren heldutasunak determinatzen duela. Henry Wallonek berriz esaten du baldintza fisiologiko eta ingurunekoak beti hartzen direla kontutan eta horiek daukatela eragina. Hau da, baldintza fisiologiko eta ingurunekoen bien arteko elkarrekintzaren bidez sortzen dela portaera. Beraz, horiek dira bi baldintzak. Freuden teoria da, pertsonalitatearen garapena aztertzen du 5 fase bereziz. Aho fasea, uzki fasea, fase falikoa, laktantzia faseak, genital fasea. Piagetek dio garapena adimenari erreparatuz aztertzen dela. Eta ingurunera egokitzeko prozesu aktibo bezala ulertzen du. Eta Freudek 5 fase bereizten baditu, Piagetek 4 etapa bereizten ditu. Zentsomotorea, eragiketa aurreko etapa, eragiketa zehatzen etapa eta eragiketa formalen etapa. Gero badago lifespan, bizizikloa deitzen dana, eta garapena edozein momentutan izan daitekeela. Horretan oinarritzen dira. Bizi diren esperientzien emaitza. Beraz, bizipenetan oinarritzen da gure garapena. Zeintzu dira unerik eta esanguratsuenak haurraren garapenean. Badauz une berezi batzuk, esanguratsuak direnak, adibidez irribarre egiten duenean, 8 hilabeteko larritasunean, lehenengo pausak ematen dituenean, lengoaia, oposizio krisialdia eta egozentrismoa ustea. Garrantzitsuenak. Haurraren garapena bizitzaren lehen urteetan. Hau izango litzateke beste atalitariko bat. Lehenengo urteko garapenak heldutasunaren eta etorkizuneko ikasketen oinarriak ezarriko ditu. Beraz, oso prozesu garrantzitsua da. Haurraren garapenean alderdi ezberdinak aipatuko diren. Bai biologikoa, sentsoriala, afektibo-soziala, kognitiboa eta lengoaiaren garapena. Guztien abiadura oso azkarra izango da lehen etapa honetan. Oharkabeko mugimenduetatik
kontrolatutako mugimenduara salto egiten da. Eta horrela gorputza kontrolatzea lortzen da. Bestalde batetik, Piageten teoriak, esaten zuen adimena eta pentsamendua oso erlazionatuta daudela, eta zentzuekin eta mugimenduarekin lotzen ditu. Alderdi afektibo sozialari dagokionez, haurrak emozio eskorrak adierazten ditu. Negarra, tentsio muskularra, edota arnasketa arazoak. Baina, 2 hilabete inguru dituenean, ja adierazten ditu poza, tristura, beldurra. Lengoaian ere garapenak ematen dira. Eta lehenengo soinuak hasiko dira errepikapenaren ondorioz. Gero ja, ongo dira beraien propioak sortzen. Baina lehenengokoak errepikapenaren ondoriozkoak izango dira. Zeintzu dira helduen funtzioak? Funtsezkoa eta ezinbestekoa. Hasieran esan dugulako batzutan imitazioz egiten dutela. Esan dugulako elkarreragina oso garrantzitsua dela. Beraz, familia da bere lehenengo ingurun hurbila haurrarena. Eta hemen izango ditu bere lehenengo bizipenak, bere lehenengo esperientziak. Horregatik oso garrantzitsua da familia. Eta zuen etapan, bai lehenengo zikloan eta bai bigarren zikloan are gehiago. Beraz, hor arauak, errutinak, baloreak, guzti hori lehenengo hilabete urteetan familiak transmitituko dio. Eta guk ere, baina bereien erreferentea beti familia izango da. Dekretuak, 257 dekretuak jartzen du, hor familiaren lankidetzaren garrantzia. Ikusi beharko dugu, lege berriak zer dioen horren inguruan. Hemen, apur bat, nik esandakoa garatu egiten du. Beraz, jarri dezakezue, holan puntuka, zeintzuk izango liratekeen, helduen funtzioetarikoak. Ondorio bezala, esan dugu, laburpen txiki bat, eta holan ideia nagusi bezala, esan dezakegu 0-6 bitarteko umea, bakarrak eta errepikazinak direla, eta ondo ezagutu behar ditugula etapa honetako ezaugarriak, hemendik finkatuko direlako, gerorako garapenaren oinarriak. Ikasleak lehenengo urte hauetan dauzkan bizipenekin eta jokabideekin horrek eragin izango du gero etorkizunean. Beraz, konpetentzia guztiak landu behar ditugu, helburuak planifikatu eta mota guztietako eduki edo oinarrizko jakintza planifikatuz. Eduki oinarrizko jakintzak horrela jarri dut, legearen arabera batzutan eduki hitza erabiliko dugulako eta beste batzutan oinarrizko jakintzak. Aplikazio didaktikoa. Hau, gai batzutan agertuko zaizue, gaiarekin lotuta, beste batzuetan agian ez zaizue agertuko. Baina, posible izango litzateke, hau adibidez, bigarrenean eta hurrengokoetan begiratu beharko genuke, ea posible litzatekeen aplikatzean. Beraz, eskola testu inguru batean bagaude, eta irakasleek sekuentziatu behar badu zerbait, ikusiko dugu, ea aurkikuntzaren gisa gorputzari buruzko edukiak zeintzuk izan daitezkeen. 3 urteko gelan, segmentu nagusiak, aurpegiaren zatiak, eta sexuaren araberako aldeak. Hau egiten duzue, badauzkazue olako eriketak. Beraz, hau ez da berria. Haurraren garapena nola lantzen duzuen, hor izango dituzue, hainbat eta hainbat esperientziak erakutsi dizuen, hainbat eta hainbat aplikazio didaktiko. Beraz, erabili zuek erabiltzen dituzuenak. Ze, hoiek ja badakizkizue. Beraz, eta hor gero jartzen du, nabarmendu nahi dut, estea aurrak ikastea edo ezagutzak eskuratzea baino askoz haratago doala. Hau da, ez da bakarrik jakintzak edo ezagutzak. Hor badago, alde kognitiboa, giroa, giza harremanak, konfiantza, autoestimua, horiek ez dira ezagutzak. Eta horiek hezkuntza osoan dira garrantzitsuagoak ezagutzak baino. Baina zuek ez daukazue presio hori ezagutzena, baina lortzen badugu giro aberats bat, harreman, errespetuzko harremanak, konfiantzazkoak eta ikasleek euren autoestima ondo izatea, beste guztia, asko errazago joango da. Beraz, guk eskaini behar diegu ikasleei, beraien garapen integrala bermatuko duten aukera guztiak, edo okurritzen zaizkigunak. Ahaleginduko gara, familiekin partekatua izatea.
Eta gero azkenik, bibliografia. Ikusten duzuen moduan nahiko azkar joan naiz, printzipioz, 25 minutu ditugulako gai bakoitza, holan pizka bat goitik eta bera ikusteko, holan azpimarratzeko garrantzitsuena, eta behintzat jakiteko zeintzu diren atal garrantzitsuenak. Ohar hau askotan agertuko zaizue, da lehen esan dizuedana. Legearen arabera, edo deialdiak eskatzen digun legearen arabera, gorriz edo berdez dauden zatiak erabiliko ditugu, edo hitz batzuk edo beste batzuk erabiliko ditugu. Besteak ezabatu edo egin nahi duzuena ez nahasteko. Bigarren gaia, eta bigarren gaia egin ostean, galderarik badaukazu edo, komentatzen didazu. Ados? Bale, hemen ditu... Bai, esan. Ez, idatzi izutzatean baina ez duzula ikusi. Ez. Kasi didaktikoan ondorien barruan ipini behar dugu edo beste azpiatal bat bezala? Beste azpiatal bat bezala. Ze hori batzuetan ondorioarekin bat joango da, baina beste batzuetan ez. Batzuetan ondorio horretan sartu dezakezue adibide gisa, baina beste batzuetan ez. Orduan, ondorioetan ipini pizka bat zuek ondorioztatu duzuena, gai horretatik, zeintzu diren ideia nagusiak eta nola bideratuko zenuketen. Eta gero ja izango da beste atal bat aplikazio didaktikoa. Ze gaia beraiek irizpide bezala badaukate. Sartu dezakezue ondorioetan, baina bereiztuta biztara asko argiago dago. Norbait despistatu bada, eta norbait esaten dudanean da epaimaikoak, Despistatu bada, honek aplikazio didaktikoa non dauka, agian gainetiko lan begiratu du alako hasierako irakurketa batean, eta ja, aurkibidean ja ipini baduzu, eta gero puntu bat da aparte, hobe, argiago geratzen dalako. Bai? Bai, eskerrik asko. Bale, 6 urterarteko hauen psikomotrizitate garapena, orain arte ikusi dugu garapen orokorra. Orain, psikomotrizitatearekin edo motogarekin, garapen motogarekin sartuko gara. Psikomotrizitatea haur hezkuntzaren kurrikulumean. Sentsazioa eta pertzepzioa, zentzumena, hezkuntzaren esku hartzea, guzti honetan. Bale, hemen jazten dira. Ikusten duzuen, badaudegoela hor eskumako zutabean, gorriz daudenak eta berdez daudenak. Gorriz daudenak, kompetentziak, eremuak, helburuak, edukiak eta ebaluazioa. Psikomotrizitatea haur hezkuntzako kurrikulumean. Horiek dira osagaiak. Horiek dira osagaiak, 227/2015 dekretukoak. Orain, kurrikulum berrian, eremuetan eta eremu bakoitzaren barruan sartzen dituzte kompetentzia espezifikoak, ebaluazio irizpideak eta oinarrizko jakintzak. Kontutan izanik, orain arte 2 eremu izan dituzuela eta orain 3 ditugula. Kontutan izanik ere, kompetentzia espezifikoak honen gainetik funtsezko kompetentziak daudela, eta ebaluazio irizpideak funtsezko kompetentzia horiekin lotuta egongo direla, beraz, kurrikulumea ere hor desberdina da. Enfoke desberdina, funtzio desberdina eta lanketa desberdina. Beraz, atal hau, bigarren atal hau, psikomotrizitatea haur hezkuntzako kurrikulumean, hor lege bat edo beste oso gauza desberdinak agertuko zaizkigu. Bestea, izango da berdin da zelere. Metodologia, sentsazio eta pertzepzioa, ikusten duzu hemen ere, baditugu 6. ondorioak, hezkuntzaren esku hartzea, 6. ondorioak eta 7. bibliografia. Bale, sarrera bezala, zergatik da beharrezkoa hezkuntza garapeneko etapak ezagutzea, hau ikusten duzuen moduan, 2. gaia eta lehenengo gaiaren sarrera berdina da. Beraz, justifikazio berdina. Sarrera, izango da, kasu honetan, justifikazioa. Hor, lehenengo paragrafo irakurtzen baduzu jartzen du. Haurren garapenaren arlo bakoitzari eskainitako lehenengo 3. 4. eta 5. gaiekin lotu dezakegu. Eta 2. da. Beraz, lehenengo 5 gaietan, ziurazki, balioko digu. Agian, beste paragrafo bat gehitu dezakegu gai bakotzean. Baina hola nagusiki, honek balioko digu. Beraz, gauza berdina izango da. Guk haurrak oso ondo ezagutu behar ditugu, beraien hezkuntza garapena ondo ezagutu behar dugu, zertarako, guk proposatzen dizkiegun jarduera eta ekintzak, ekintzetatik ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Eta ikasle bakoitzaren ezaugarrien arabera, garapenari dagokionez, gauza batzuk edo beste batzuk planteatuko ditugulako. Horregatik da garrantzitsua guk ezagutzea, ikasle batek zer eman aldigun eta zer ez.
Guk azken batean eskatzen badiogu 5 urteko ume bati zatiketak egitea, bagian logikaz ateratzen badu eta azkarra bada aterako du, baina ez doa bere garapenarekin bat. Beraz oso garrantzitsua da jakitea ikasle bakoitzak adin bakoitzean orokortu gabe, gutxi gora bera, zer dan eman dezakeena edo eskaini diezagukeena. Beraz, kasu honetan, sarrera antzekoa izango da. Behintzat, 3 paragrafo hauek. Gero, hemen ikusten duzue, gorriz agertzen denean, da kurrikulumen zerbait agertzen dena, eta kompetentzia motorarekin lotzen dugu. Bale, hori da kompetentzia motora 217/2015 dekretuan. Dekretu berrian, harmonian hasten eremuan sartuko genuke. Hor dagoelako azkenien, hasten garapen horretan, eta harmonian da gauza guztiak kontutan hartu da. Garapen mota guztiak ikusi ditugu lehenengo gaian, ze garapen kontutan, garapenean zaugarri eta ze faktorek eragiten duten, hemen kontutan hartu beharko ditugu, harmonian hasten honetan, eremu honetan, kontutan hartu beharko ditugu faktore horiek. Faktore horiek, adituen zientifikoki zer dagoen frogatuta eta zer ez, guzti hori hartu beharko dugu. 6 urtera arteko hauen psikomotrizitate garapena. Garapen psikomotorra bizitza osoan zehar ematen da, eta jarduera motorean ematen diren aldaketa guztien multzoa da. Beraz, helburuak zeintzu dira. Gorputza kontrolatzea, ezagutzea, eta kontziente izatea ditugun mugen eta aukeren artean. Motrizitatearen heltzeko oinarrizko legeak, badaude lege batzuk, eta izango lirateke lege zefalokaudala, lege proximodistala, orokorretik espezifikora doan legea, eta lege hauek diotena jarraituz, garapen motora 2 kategoritan banatzen da. Bata motrizitate lodia eta bestea motrizitate fina. Askotan esaten dugu, ikasle honen motrizitate fin traketza dauka. Zer da motrizitate fina? Horrek esan nahi du, atzeatzen psikomotrizitate fina, lehenengo lodia edo traketze horrekin mugituko da, baina finera heldu behar gara, ahalik eta finenera. Kasu hauetan, ikusten duzue ipini dudala lege zefalokaudala, eta gero azalpen txiki bat. Honetan garatu dezakezu askoz gehiago, baina merezi du. Badakizue, jarri, ez badakizue, justo jakinda zertan oinarritzen den lege hori, nahikoa. Gorputzaren eskema. Gorputzaren eskema zer da? Norberaren gorputzaren atalen gorputz eskema, mugimendu aukeren eta espazioen mugen irudikapen mentala. Beraz, gorputz eskemak ze ahalbideratzen du? Kontrola, pertzepzioa, oreka. Alta ezberdinen independentzia, arnasketaren kontrola. Batzutan borondatezkoa izango da, eta beste batzutan arnasketaren kontrola ez dugu kontzienteki egiten. Baina batzutan izango da borondatezkoa eta beste batzutan ez. Eta borondatezko mugimenduari hasiera eta amaiera bukatzea. Da, nik badakit eskua hemendik altzatzeko, zer da nahi maguen altzatzen dut, eta jaisten dut. Beraz, nik ematen diot hasiera eta ematen diot amaiera, baina horretarako gorputz eskema ondo garatuta izan behar dut. Faktore batzuk baldintzatzen dute gorputz eskemaren garapen hau. Nervio sistemaren heldutasuna, aurra erlazionatuko den inguru eta pertsonak, eta bere buruari buruz daukan irudikapena. Zeintzu dira osagaiak? Sentsazioak, gorputz jarreraren kontrola, kontrol tonikoa, lateralitatea, espazio eta demoraren antolaketa eta mugimenduaren koordinazioa. Orain ikusiko ditugu bakoitzaren hau honen adibidez honen eskema egitea oso erraza litzateke eta gero hortik ikastea. Beraz, ahalegindu gara, gai guztietan ez dugu lortu, baina jartzea atalak, azpiatalak eta gero baola adibidez 3 sentsazio mota daude. Eta jartzea zeintzu diren eta gero beraien azalpen txiki bat. Azalpen txikia, batez ere jakiteko zuek zertaz hitz egiten gauden. Eta gero azaldu behar duzuenean, azaltzeko zuen hitzekin. Beraz, sentsazioak zer diren, ugariak, lehenengo urteetan ematen dira eta hilarte emango direnak,
Baina, lehenengo urteetan, azkenean esperimentatzen da biltza. Ukitua izatea, maitasuna jasotzea, ispiluan norberaren irudia ikustea, hor askotan argitzen gara ez, beraien erreakzioa zein izaten den. Oin eta eskuekin jolastean, eta 3 sentsazio mota egon daitezke. Interozeptiboak, sentsazio propiozeptiboak, eta sentsazio estereozeptiboak. Bakoitzaren esanahia hor daukazu. Gorputzaren jarreraren kontrolan, eta esan dugu gero, badagoela ere kontrol tonikoa. Gorputzaren jarreraren kontrola da oroka mantentzea, atal desberdinak menperatzea suposatzen duelako. Kontrol tonikoa, giharren tentzio maila, norarte giharrak tentzionatu ditzakegun oreka mantentzeko. Lateralitatea, eta hau batzuetan, arazo izaten da ez bada ondo lantzen edo ondo garatzen. Hor agertzen dalako, edo lateralitate gurutzatua, dislexiak eta ere honekin batzutan zerikusia izan dezake, esker eskuin batzuk eskertia dira, beste batzuk eskoitiarrak eta beste batzuk eskupietan dauzkate eskuin eskertia, deitzen dana. Orduan, lateralitatea oso alderdi garrantzitsua da, faktore garrantzitsua, oso ondo eta asko landu behar dena, ondo garatzeko. Gero eragina daukalako, irakurketa idazketaren ikaskuntzan, eta mintzamena ere nahasmenduan be, eta nahaste motorean. Beraz, lateralitateak eragin handia dauka, hezkuntzako alderdietik eta nagusienetarikoan. Honi adibidez, lateralitateari eman aldi osoek garrantzi gehiago, adibidea jarri hau da, bainik esan dizuedan ez, lateralitatea ez bada ondo garatzen, gero arazo asko ager daitezkeelako. Eta lateralitatea horregatik da garrantzitsua jakitea noiz garatzen da lateralitatea. Noiz esan dezakegu ikasle bat eskoitiarra dela edo eskertiarra dela. Horregatik da garrantzitsua haurraren garapena nolako izan behar den jakitea. Jakiteko, garatuta egon beharko litzatekeen ezaugarri hau, zer gertatzen da hemen. Horrek argi-gorria piztu dezake. Agian da, garapen atzeratua da loala edo denbora gehiago behar duela. Baina adi egon behar gara. Adi egon behar gara zerbait arraro ikusten badugu. Eta hau izan daiteke termometroetariko bat, lateralitatea. Gero, espazio denbora antolaketa. Batzutan, espazioaren antolaketa egokia lortzeko, gorputz eskemaren heldutasuna nahikoa izan behar da. Eta espazio nozioak eratzeko bere gorputza erabiltzen du referentzia gisa. Gitzi gora bera, espazio batean kokatzen az, eta hor denbora nola zertzen den, lantzen den. Nozio espazialak eta denbora askoak. Horiek paralelokin garatzen dire. Beraz, hor ere, arreta jarri behar dugu. Oso garrantzitsua da ere espazio eta denboraren antolaketa, batez ere irakurketa eta idazketan. Hau da, ze espazio erabiltzen dugu, ze denbora erabiltzen dugu, ze prozesu, batez ere zenbakien arloan. Eta hor, espazio eta denbora lotuko dugu adibidez matematikaetan lantzen denarekin, zenbakiekin, orduarekin. Hor ere, ziur, ariketa pilo bat izango dituzuela. Jarri hemen, jarri adibide gisa. Baina jarri, apunteak osatzen zaudeten heinean. Orain badaukazue aukera, burura datorkizuen jarduerak jarri. Gero hori, aplikazio pedagogikoan, sartu aldituzuelako. Mugimenduaren koordinazioa. Mugimenduan alderdi askoak parte hartzen dute. Eta alde batetik mugimendu orokorretan. Motrizitatea, jarren tonua, ikusmen pertzepzioa eta espazio eta denboraren antolaketa. Beraz, hauetariko bat ez badago ondo garatuta, motrizitatea edo jarren tonua edo ikusmen pertzepzioa. Besteetan eraina izango du. Haurraren garapen psikomotorraren sustapena eskolan. Eta hemen, hau guztiek garapen motor bera, garapen motor bera daukate? Noski, esan dugu. Hau bakoitza bakarra da, errepikaezina. Beraz, hau batzuek mugimendu arazoak izan ditzakete, eta letrak eta zenbakiak inbertitu eta deskoordinazioa erakutsi dezakete.
hau da lateralitate gurutzatu aparkatu. Eta, hau, honekin adi egon behar da. Horregatik, esaten nizuen, garapen psikomotora oso garrantzitsua da, eta ematen da zuen etapan. Hemen jartzen du, lateralitate gurutzatua, zertan oinarritzen da. Eta hor, esaten nizuen, zuen etapa da, honen garapen hau, ondo garatzeko unea, 6 urtera arte, 7 urtera arte. Horregatik 5 urterekin ebaluazio psikopedagogikoak egiten dira. Ikastetxe askotan pasatzen dira, zuetariko asko ziok pasatu dituzuela, orduan, komeni da zergatik, hor hainbat garapen, atzerapen detektatu daitezkelako, eta neurriak ipini ahalik eta arin. Beraz, nola garatu dezakegu alde bat edo bestea, globo bat lurrera ero ez dadin, eskuarekin gorantzara jo. Batzutan izango da eskuma, beste batzutan eskerra, joan alzaret esaten, ez esaten, boloak botatan, erastunak sortu, eta non, jarriko ditut, aldi berean begiak eta eskuen arteko koordinazioa hobetzeko balioko du. Beraz, ikusi behar dugu badibidez globoa norantza doan, eta eskua norantza joan behar da. Erastuna sartzeko edo non ipini behar dezakegun ere, koordinatu behar dugu. Beraz, hemen berriro diot, ziur zuek hainbat adibide dituzuela hau nola lantzen duzuen. Beraz, idatzi. Kurrikuluma. Eta hemen, badaukagu, 227/2015 dekretua, eta gainera horrela jarri behar dugu. Hau eskatzen badigute, 0 urte bitarteko aurren heziketa motorrean landu beharreko aspektuak ulertzeko ezinbestekoa da 227/2015 dekretua. Abenduaren 22ko haur hezkuntzako kurrikuluma zehaztu eta Euskal Autonomia Erkidegoan ezartzeko dokumentua aintzat hartzea. Horrela jarriko genuke. Lege berria izango balitz, jarriko genuke. 0-6 urte bitarteko aurren heziketa motorrean landu beharreko aspektuak ulertzeko ezinbestekoa da, eta lege berri horren izena. Horretan, dokumentu hori aintzat hartzea. Bai? Hemen jartzen du, Heziberrik zer esaten duen, gor esaten zaizue, kompetentzia motorra eta kompetentzia motorra zertan oinarritzen den. Hori lotzen du eremuekin. Kasu honetan, 2 eremu ditugu, eta eremu bakoitzean motor horrekin zer dan, psikomotrizitate edo kompetentzia motor horretan zer dan lantzen dana, edo zer dan kontutan hartzen dana. Bai lehenengo eremuan eta bai bigarrenean. Zeintzuk helburu ditugun? Lehenengo eremuan, zein bigarrenean. Bale. Eta orain. Claro, ikasi behar ditut helburu guztiak, eduki guztiak, oinarrizko jakintza edo ebaluazio irizpide guztiak. Ikas ditzakezue, baina oso zaila da. Beraz, kasu honetan, kurrikulumeko edozein osagaiekin egingo dugun bezala ez ditugu helburu guztiak ikasiko. Orokorrean aipatu ditzakegu. Gaiarekin bat datozen helburua kontutan izango dugu, edo antzeko holan esaldiren bat. Baten bat goratzen baduzu edo asko logikoak direlako. Adibidez, eta bat ipintzen dugu. Baina ez ditugu guztiak ikasiko. Ikasten badituzue oso ondo. Hemen da gehiago loturak egitea. Hau da, helburu hauek izango ditugu kontutan, gero umearen garapenean hau lortzeko, edo arazo hauei aurre egiteko, edo arazo hauek ekiditeko. Orduan, loturak egiten badituzue kurrikulumeko osagai guztietan, jarri barik zeintzuk diren zehazki horiek nahikoa litzateke. Kontutan eduki, hau dela garapenaren puntutariko bat eta 6 ditugu. Beraz, neurtu ikasteko orduan zer dan gehiago kostatzen zaizuena eta gutxiago kostatzen zaizuena. Eta hasi gutxiago kostatzen zaizuenekin. Zorrik indartuko dizue aurrera botatzen. Hasten basarete gehiago kostatzen zaizuenekin eta hor ataskatzen basarete frustrazio etorriko da. Eta hori ez dugu nahi. Beraz, hasi errezenekin. Gaien moduan, guk gaiak joango gara erdi ordenean edo multzokatuta. Baina zuok gero ikasterako orduan apunte guztiak ondo dituzuenean, amituta, laburpenekin, eskemekin eta, hasi zuentzako errezenak direnekin. Eta horrelan joango zarete bitu, baina ikasi dut, zaiena geratzen zaizkit, baina amag ikasi ditut. Jobitu ze ondo. Beraz, kurrikulumeko osagaiekin, bai lege batean zein bestean,
erabil dezakegu estrategia hau. Gaiarekin bat datozen helburuak, oinarrizko jakintzak, ebaluazio irizpideak edo dagokion kurrikulumeko osagaia aipatuko dugu eta horrekin erlazionatuta daudenak. Adibidez, da bat, ipintzen du. Eta ez baduzue gogoratzen, ipini adibiderik eta kontu. Edukikin gauza beramen, agertzen dira zeintzu diren. Zergatik daude hemen ipinita. Baina esaten baduzu jartzeko lako esaldi bat, zertarako daude hemen. Zuok jakiteko zertaz hitz egiten gauden. Hau da, zeintzuk erlazionatu halko genituzke, ze eduki lotuko genuke alderdi motorrarekin, kompetentzia motorrarekin lehenengo eremuan. Lehenengo zikloan, lehenengo multzoan, nortasuna eraikitzekoa. Multzoa jarri dezakezu ere, edukietan. Ze multzoak ez daude hainbeste, eta errez gogoratzekoak dire. 4 multzo zu daudela zuenean, ez dakit 3 eta 4 edo 4 eta 5 diren. Orduan, multzoa gogoratuta edukiak, ez ditugu agian multzo guztiak zertuko, erabiliko. Kasu honetan adibidez edukietan, lehenengo eremuko, lehenengo multzoa erabiliko genuke. Lehenengo multzoa, zergaitik nortasuna eraikitzea delako, eta nortasuna eraikitzea, zer da, azkenean nortasuna zerekin doa, guztiarekin, garapen psikomotorrarekin ere. Beraz, horrelako arrazoi edo justifikazio batekin, ez duzu zertan ipini behar eduki guztiak zentzute dire. Bigarren eremua, gorputz hizkuntzako bigarren multzoarekin lotuko genuke. Zergatik, gorputzaren hizkuntza dalako gorputzarekin adierazten duguna, eta horretarako koordinazioa behar dugu gorputzeko atal desberdinen artean. Beraz, kasu honetan, edukien multzoak aipatuko ditugu, eta beheko harra, eta beheko harra da hori. Kasu honetan, lehen esan duguna. Helburu jarri behar, helburu bezala ez ditugu helburu guztiak kasu honetan eduki guztiak jarriko dituzke. Bai? Ebaluazioa. Zer esaten du ebaluazio? 257/2015 dekretuak zer esaten du ebaluazioaren inguruan. Dinamikoa, jarraitua, globalizatzaile eta formatiboa izan behar dela. Hau, horrela ipinita edozein dekretutarako balio du. Zergatik? Ebaluazioa dinamiko izan behar delako, ez da egiten du froga bat eta hori egiten dut. Ez, dinamikoa da, jarraitua, noa ikusten ikaslearen aurrerapenak nola doa zen, garapena nola doa. Globalizatzailea, gauza asko hartuko ditut kontutan, ez bakarrik ikasleak jarduera batean erabiltzen duen materiala baizik eta nola harremantzen den, nola mugitzen den, nolako jarrera daukan, eta formatiboa, horrekin ze aurrerapen eman du. Olako arrazonamendu batekin, ebaluazioa, berdin da ze dekretu, ondo arrazonatuta dago. Baina, horretaz gain, dekretuak jartzen du. Eta lehenengo eremuan eta bigarren eremuan ere jartzen ditu. Beraz, ikusi beharko genuke, ez dakigu zuenean, oraindik dekretuan ebaluazioaren atalik ez da agertu. Ez da egun hauetan agertu, eta ez dut ustez, dela gutxi. Begiratu nuenean, ezigunean zirriborro gehiago jarri dituzten. Oraingoz, uste dut ez dagoela zer. Beraz, ikusi beharko genuke, ebaluazioaren inguruan zer esaten duen, baina aurreko hau esan da, hau da, azpimarratuta daukazuen hau esan da, balioko lizueke. Behaketa zuzeneten debilizatua, ere, edozein ebaluazio zertzen du. Gero beste gauza bada, zerbait berezi agertzen badu dekretuak ebaluazioaren inguruan. Hemen ez dana agertzen. Zerbait zehatzagoa dana. Ikusiko genuke. Baina honekin, balioko lizueke. Eremuak. Karo, esan dugu, onarte, ebaluazioa geneukan, gorriz ikusten duzue guztia, 257 dekretuan oinarrituta zegoelako, 257/2015 dekretuan. Orain, zergatik agertzen da berdez, eremuetatik abiatzen dela. Beste 257/2015 dekretua, helburuekin hasten da, helburu horiekin doa beste guztia lantzen. Hemen, eremuei ematen die garrantzi gehiago eta eremu bakoitzeko kurrikulumeko osagaiak lotzen ditu. Kasu honetan, harmonian hasten eta inguruna ezagutzen eta esploratzen eremuak izango lirateke gai honetako kurrikulumarekin lotuko genituzkenak. Hor badaude 2 eremu, bat kanpoan utzi da. Hor esaten dizu ez, lege berrian, hemen agertuko da zirriborroak dakarrena. Bere osotasunien, zertarako, zentzu hartzeko, zergatik jarri dugun hori.
Orduan, bertatik hartu beharko genu psikomotrizitateari aipamen egiten diona kontutan hartuz, eta laburtu beharko zenukete, oso labur ideia nagusiak aipatuz. Hala nagusiz ikusiko du, zerbait gehiago dagoen, baina harmonian esten zer da? Guzti hau da, harmonian esten. Hemendik psikomotrizitatearen inguruan zer da esan dezakeguna? Hor, bakotzak egin behar du bere laburpena. Zergatik hemen ez da agertzen laburpena? Ze hori zuongandik atera behar da. Hau da, nik eman aldizuet, honetatik nola laburtuko zenukete zuen, zeri emango zeniokete garrantzia. Begiratu hitz gakoak, hemen agertzen da, mugimendu, zentzumen, simbolo, hauek garrantzitsuak dira, irakurri, lehenengo irakurketa, bigarren irakurketan, azpimarratu. Ikusten duzue, hor batzuetan agertzen zaizu azpimarratuta, belztuta, askotan agertuko da. Beste batzuetan ez da agertuko, hori zuen lana da. Kasu honetan, ez ditugu kompetentzia espezifiko guztiak ikasiko, lehen esan dizuen onduen. Orokorrean aipatzen ditugu psikomotrizitate eta alderdi motorraren inguruko ideia nagusiak. Zeintzuk izango lirateken. Hemen, ikusten duzuen, agertzen direla kompetentzia espezifikoak zeintzuk diren. Eta, harmonian esten, eremu horretan gaude, ebaluazio irizpideak ere zeintzuk izango liratekeen. Oinarrizko jakintzak. Hemen berdin, ikusten duzuen, hau lirateke lehenengo eta bigarren zikloko multzo edo blokeak. A, B, C eta D. Hemen ikusiko genuke, zeintzuk izango liratekeen harmonian esten psikomotrizitatearekin loturiko eduki multzoa edo oinarrizko jakintzen multzoak. Multzoak jarrita nahikoa. Eta eremu guztiekin erabiliko dugu prozesu berdina. Hau da, eremua zertan oinarritzen den, gainera ondo etorriko zaizue eremu bakoitza irakurtzea eta ondo ezagutzea, gero horrela, hau izango da lehenengo aldia, bigarren gaia, baina gero gai askotan agertuko da. Beraz, gaietan agertzen denean, lehenengo irakurketa horretan, ikusi nuen hemen zerbait, eta azkenean ez ikasi egingo duzue. Zer dan. Baina modua ikastekoa da hori, askotan errepikatzea, askotan ikustea, joatea azpimarratzen bakoitzean behar duzuena, eta horrelaterako diozu aliketatekin gehien amenako oso informazioa. Ingurunea ezagutzen gauza bera, kompetentzia espezifikoak, ebaluazio irizpideak, eta oinarrizko jakintzak. Hemen ikusten dituzue, 3 multzo edo bloke bakarrik agertzen dira. Hauek izango direlako, kasu honetan, eremu honetan kontutan hartuko ditugunak. Ikusten duzuen modua, bestea ez dugu kontutan hartu. Posible da, 3. eremu hori ere kontutan hartzea. Pentsatzen baduzu hortik ere atera ditzakezuela hainbat ezaugarri aurrera. Metodologia. Praktika psikomotrizistan 2 arlo bereiztu aldire. Murriztua, hau da psikomotrizitate saioak planteatzen ditugunean, eta hor ikuspuntu desberdinak egon daitezke, arautu edo dinamikoa, eta hor agertzen dira aditu batzuk, eta zabala, hau da, eguneroko ekintzak, hau da, umeak egiten duen guztia. Azken batean, mugitzen den bakoitzean, gaude praktika psikomotrizistak bereizten, garatzen edo behatzen. Eta hemen ere, 2 arlo izan daitezke eguneroko ekintzak, edo umeak libreki jolasten dituenean, hau da, eguneroko ekintzak ulertzen dut gidatuagoak direnak, errutinak izan daitezken moduan, eta umeak gero libreki, bera jolastean dagoenean, zertan egiten duena. Sentsazioa eta pertzepzioa. Horiek ezagupen iturri bezala. Zer da sentsazioa, zer da pertzepzioa? Bi elementu horiek ezagutza iturri gisa elkarri estu lotutako 2 prozesu dire. Hau da, Montessorik esaten zuen, umeari oso goiz erakutsi behar zaio zentzumenek eman diezaioketen guztiaz jabetzen. Beraz, zentzumenetatik hainbat informazio jasoko dute. Zentzumen guztietatik, bai begietatik, bai entzumenarekin, bai ukimenarekin, bai dastamenarekin, horregatik joku asko dituzue,
arearena edo argiarena, hainbat eta hainbat dituzue moldeak zertzearena, zergatik, azken batean, sentsazioak eta pertzepzioak, nik hau hemen jartzen badut, beraz, oso lotuta daude. Zer da sentsazioa? Sentsazioa da osagai fisiko bat. Fisiologikoa eta psikologikoa. Pertzepzioa zer da? Zentzumenezko informazioaren aurretiko esperientzien, motivazioen eta estimulei buruz dugun ezagutza, metatuaren mende dagoen. Beraz, sentsazioa da edozeinek inongo esperientziari barik jasoko duena, eta pertzepzioa izango da jasotzen duen hori lotzen dugunean beste aurreko esperientzia batetik, edo batekin. Sistema sensoriala 3 mota dauz. Sistema interozeptiboa, propiozeptiboa eta esterozeptiboa. Bakoitzen oso azalpen txiki bat. Eta batzuetan adibideak. Adibideekin asko sobetu lortzen ditugulako. Eta nola lortu dezakegu hau praktikan jartzea. Hemen gauza bera, zuek inor baino gehiago jakingo duzu. Adibidez, hondar erritiluetan letrak aurkitzea, hitz sekretuak eraikitzeko, hemen hizkuntza sartuko genuke, baina ukimena sartuko genuke ere. Beraz, zentzuen heziketa oso garrantzitsua da. Gorputza ezagutzen duelako eta inguruko espazioarekin harremanetan jartzen dalako. Hauek ja jaiotzez badakarte ezagutza sensoriala. Baina mundu guztiak modu berdinean jasotzen du edo automatzen du. Baiz? Pertsona bakoitzaren ezaugarrien arabera, estimulo bat modu batera edo bestera hauteman dezakegu. Horregatik, batzuentzako pertzepzio bat edo beste batek erreakzio desberdina sor dezake, eragin desberdina izan dezake. Guk jarduera berdina proposatuko dugu, baina ikasle gaur bakoitzaren erantzuna desberdina izango da. Jasotzen dituzten estimuloak bere interesekoak diren eta aurrak duen arretaren eta motivazioaren arabera izango dira desberdinak. Eta heldutasunera iritziala, azkenean espezializatu egiten da. Eta ja, goaz sartzen kasillero batzuetan bezala. Zentzumen motak, ikusmen. Pertzepzioarekin lotuta daudenak, entzumen pertzepzioari dagozkionak, dastamenaren pertzepzioa eta ukimena. Eta azalpen txiki bat. Nola lortu dezakegu aurren sentsazio eta pertzepzioen antolaketa praktikan? Zer da egin dezakeguna? Hemen 5 tailer planteatzen dira. Bat, zentzumen bakoitzerako. Zuek beste asko izango dituzue. Dastamen pertzepzioari buruzko tailerra, zapore desberdinak jarrita, usaimen pertzepzioari, gauza berdina, usain desberdinak identifikatu behar dituzte, ukimen pertzepzioaren tailerrean, eguna, leuna, gogorra, ukimenarekin deskubrituko dute eta erlazionatu beharko dute edo identifikatu beharko dute. Ikusmen pertzepzioarekin, adibidez koloreak, hor daltonismoa eta olako gaitzak edo nahasteak identifikatu ditzakegu. Entzumen pertzepzioko tailerrak eta hor ere batzuetan entzumen gortasuna identifikatu daiteke, zerbait berezia ikusten badugu. Zer da ondorioztatzen duguna guzti honetatik? Hautemate modalitateek modu koordinatuan funtzionatzen dutela, estimulazioa hainbat zentzumen modalitateren bidez iristen dalako. Eta bigarrenez, jokabide pertzeptiboa kode genetiko pertsonalak eta aurrak egiten dituen ikaskuntza espezifikoek baldintzatzen dutela. Hezkuntzaren esku hartzea. Hezkuntza nola parte hartzen du garapen honetan. Zer da egiten duena, zer da planteatzen duena. Agertzen da
2027/2015 dekretuak zer esaten duen, eta printzipio metodologikoek erreparatuz zer dan komentatzen duena, eta bestalde, jarduera psikomotorra proposatzean oinarritu jolas ezagunak edo asmatutakoekin. Eta hori da Laura Estremera psikomotricistak komentatzen duena. Beraz, hezkuntzaren esku hartzean kontutan hartuko du alde batetik dekretuak dioena eta beste batetik adituek diotena. Kasu honetan agertzen da Laura Estremerarena. Zuek ezagutuko dituzue beste batzuk. Psikomotrizai gidatuak antolatu ditzakegu, batzutan libreak izango dira beste batzuka. Antolatuak YouTubeen ere badaude plataforma desberdinak hauek garatzeko. Eta irakasleok, kasu honetan, beste laguntzaile bat bezala funtzionatu da. Hau da, horra bere gorputzarekin, objektuekin, espazioarekin experimentatzen dago, eta bere aurkikuntzak egiten uzten dizkio. Guk begiratu egingo dugu, behatu egingo dugu, batzutan gidatu egingo ditugu, baina askotan geratuko gara pixka bat atzean ikusteko berai joera hori sorkuntza, sorkuntza askotan erabiltzen dugu, arterako edo plastikarako edo, baina sorkuntza da ere bere mugimenduak bilatzeari eta horrekin ze lortzen duen, ze sortzen duen, ze sentitzen duen, ze pertzepzio ematen dion horrek. Beraz, irakaslearen funtzioa kasu honetan, zuek pentsatu psikomotrizitate saio batean zer egiten duzuen. Zein izango litzatekeen zuen papera. Beraz, hori izango litzateke hezkuntzaren esku hartzea. Zuon esku hartzea ikaslearen garapen psikomotorrean. Espazioaren antolamenduari dagokionez, zer da planteatu dezakezuena, denbora antolaketari dagokionez ere, eta materialaren dagokionez ere. Kontutan eduki materiala eta kasu honetan oso ugariak izan behar direla, zentzumen asko direlako, eta pertzepzio oso desberdinak zentzumen berdina. Eta hau desberdina. Eta garrantzitu ere hasierako ebaluazio bat egitea, baina hau ez bakarrik garapen psikomotorrean, baizik eta garapen osoan zehar ikusteko aurrerakuntza nolakoa den. Hasierakoa, erdiko bat, jakitekoa nola doan prozesua, eta azken ebaluazio bat jakitekoa proposatutako jarduerak ekintzak edo nahi izan dugun edo proposatu ditugun helburuak lortu ditugun. Eta ikaslearen garapen hori ea ikusten den. Horrela, gero, neurriak hartu ditzake. Bukatzeko, gai askotan agertuko zaizkizue, laburpen bat eginez, sukaldatzeko errezeta deitzen da. Eta, zergatik deitzen da hola, sukaldatzeko errezeta baten egitura daukalako. Horra gertzen da, zein diren errezetako osagai horiek, eta nola aurrera eramango genuke. Gai gehienetan, agertuko zaizue ere aplikazio metodologikorako adibide batzuk. Eta bukatzeko ondorioak atala. Hau da, hogeipatuko dira, ideia nagusien laburpena agertuko da, kasu honetan, apunteetan jartzen duena baino, egokiagoa litzateke, zuek, ze ondorio aterako zenukete guzti honetatik. Eta hori idaztea. Ideia nagusiak azpimarratu ditzakezue, eta horrela, gaiaren errepasoa egiteko aukera emango dizue. Ondorioak hori dauka. Alde batetik, hor laburpen bat agertuko zaizue, baina badauka beste helburu bat ere, dala zuek egitea olako errepaso bat. Hau da, ondorio irakurri beharren hemen jartzen duena, zuek pentsatzen baduzu, honetan zer da, hirulau ideia nagusi, eta honek nora eramaten dit, edo nora eramaten hau. Ideia nagusiak izan daitezke, garapena egiteko, garapena kontutan hartu behar dugula, orokorretatik hasita psikomotorrera, kasu honetan hor ikusi dugun guztiaren laburpen txiki bat, eta honek nora garamatza, etapa bukatzen dutenean, garapen normalizatu bat, edo orokor bat, edo zentzuzko bat, pertzentil horren barruan egon daitekeen bat izatea ikasle bakoitzak. Eta ez badago, alik eta harinen detektatzea neurriak hartzeko. Beraz, ondorioa litzateke, pixka bat, laburpenaren ondorioz, zuok
zerekin geratzen zarete. Beraz, sukaldatzeko errezetan, hemen agertzen dira tresnak zeintzuk izango lirateke. Kurrikulum ofiziala, oraindik ez dakikuna zein izango den, denboraren antolaketa, espazioaren antolaketa, materialak eta ebaluazioa. Osagaiak zeintzuk izango lirateke, planifikatutako eta haurren garapena sustatzeko jarduerak. Eta irakasleen prestakuntza. Prestaketa, guztia nola prestatzen dugu? Tresnak eta osagaiak modu egokian kombinatuz. Badauka kurrikulum ofiziala eta hortik zer ateratzen du, ze osagai ditu, osagai horiek. Pentsatuko dut, nola koordinatu eta kombinatu azkenean nire helburua lortzeko. Eta hemen agertzen zaizu aplikazio didaktiko moduan, bi jarduera. Hemen gauza bera, hemen agertzen zaizkizue bi, adibide gisa, baina zuok ziur dauzkazuela beste hainbat. Irakur dezakezue, jakiteko, nik ezagutzen dudan honetatik zer jarri dezaket antzekoa dana, edo honekin harremana daukana, jartzen duzue, edo ezer irakurri gabe, dezakezua, nik hau eta hori egiten dut, listo, zati hori ere ikasitaia. Horretarako balio du, zuen ezagutzak apuntetan jartzea eta idatziz jartzea. Horrela, apunteak osatuko dituzue, eta gauza asko ja ikasita izango dituzue. Gero izango da errepasatzen. Hemen agertzen da ondorio, esan duguna. Ideia garrantzitsuenak eta honek nora garamatza. Zer da nabarmendu nahi dudana? Adibidez, bestea aurrek ikastea edo ezagutzek eskuratzea albideratzea baino asko zaratago dela. Giro aberatza eta giza harremanak erraztuko dituenak sortzea. Hake me suena? Aurreko gaira. Beraz, ondorioa berdina izan daiteke. Berdina izan daiteke zergatik. Zergatik multzokatu ditugu. Azkenean gai nagusia dalako haurraren garapena. Izango da garapen orokorra edo pizkat zehatzagoa, baina garapena. Eta honek horregatik balioko liguke lehenengo gaiko ondorioa eta hemengoa. Nabarmentzeko moduan, holan orokor moduan. Gero bai egin dezakegu laburpen bat eta ideia nagusiak, gai honetako ideia nagusiak azpimarratu. Baina, erabil dezakegu ere ondorio gisa, azkenengo esaldio lan potolo bat, danatorako balio duguna eta oso ondo geratzen da. Hemen azkenengoa, helburua zein da. Haurraren garapen integrala bermatuko dituen aukera guztiak eskaintzea. Haurrengandik ahalik eta etekin gehien ateratzea. Haurrek bere ezagutzak edo bere interesetatik abiatuta ahalik eta ezagutza, harreman eta gaitasun konpetentzia gehien garatzea. Hori da gure helburua, ikasle kompetentziak. Ondorioetan, azkenengo esaldia beti izan daiteke berdina. Zein da gure helburua? Haur kompetenteak lortzea. Nola egiten dugu hori? Guzti hau, kontutan izenik. Eta bibliografia. Hemen ikusten duzu ere, badago bibliografia beltzez agertzen dana, esan daitezkeena, askotarako balio izkigutena, eta gero hartuko dira gogiz, orain arteko dekretuak eta legeak, eta berdez dekretu berria ez dakiguna nola dituko den. Kontutan eduki behar dugu, batzuk indargabetu daitezkeela, eta beste batzuk aldatu daitezkeela. Orduan ikusi beharko genuke zeintzuk utziko genituzken eta zeintzuk aldatu. Bale, orduan. Denbora oso ondo ibili naiz. Bale, hurrengo saioan ja 3, 4 eta 5 gaiak landuko ditugu. Gauza bera, nik holan gainetik egingo dut, zerbait holan azpimarratu nahi badut azpimarratuko dut, baina zuok aurretik irakurga dezakezue, ez irakurri gaiak, baizik eta izenburua bakarrik. Izenburua irakurri eta horren inguruan zer datortzuen burura idatzi, horrek lagunduko du gero, irakurtzen dituzuenen apuntak esaten abitu, honekin lotu dezaket, eta hau beste honekin. Orain zein